Zertara dator orain auzi hau? Galdetu digute. Guk esan dugu, galdera honen erantzuna, orain dela hamar urte eman zelaia. Mai gainean jarri zen proposamenean dago erantzuna. Eta labur bilduz proposamen horrek zera esaten duen. Proiektu politiko guztiak, defendagarriak eta egingarriak, bortizkerirak gabe, eta herri honen borondatea izanik muga bakarra, eszenatoki politiko hori, eszenatoki demokratiko hori, eraiki behar dugu. Hor, dago erantzuna. Gai izan beharko gara, gehiengo politiko, sindikal eta sozialak eraikitzeko, eszenatoki horretan, urratsak eman eta bertara iristeko. Hori da gure erantzukizuna, hori da gure ardura. Eta estatuaren aberriz hori oztopatzea izango da. Eta politikoki ahula dena, alternatibarik ez duena, soilik bortizkeria eta represioaren alternatiba behatzen zaio. Eta orain dela hamar urte, operazioa burutu zuten bezala, edo bateragunearen operazioa burutu zuten bezala, bere eskura dauden tresna errepresibo guztiak, berriro zengun zuen guztiak erabiliko dituzte eszenatoki hori eraiki ez dadu. Horren lekuko dira ere gaur egunean presoak pairatzen ari den egoera. Urratsak bai, baina ukazioak ere bai. Beraien askatasuna ahalbideratu dezakeen eskaerak eta erabakiak entzutegi nazionala atzera botatzen ari da. Zinez esango dizuet, guk marrazko genduen eszenatoki horretara iritsian izateko, salbuespen egoera, salbuespen tribunal guztik, eszenatoki politiko honetatik, desagertu egin beharko dira, desagertu aratzean ditugu. Ez dago, etxegoen dagarra unean are gutxiago arrazoirik, salbuespen egoera hori mantentzeko. Eta beraiek, tresna horiek eskura dituzten bitartean, baliatuko dituzte gure herriko egoera politikoa eta soziala baldintzatzeko. Lehen esan dizuet, ardura gurea da, ardura zuena da, ardura denona da. Eta horregatik eskatzen dizuet, demokraziaren eta bakearen alde, bidera, izten bidera, atera zareten guztion jarraitzeko lanean. Josi itzazue, konpromesuak, josi itzazue konplizialea, herrietan, lantokietan, ikastetzeetan, eszenatoki hori, gorpuztu, eta bengo entzun herriak, gauzatu dadi, esperantza guztia, galdu ezakela, iraganeko eszenatokiak gurera, ekarri nahi duzena. Esperantza osoa dugu zuen da, viva Cuba.